Perrea. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Peru eta Apatxi, aita semeak ziren. Baserrian egiten zuten lan, eta Donostian saltzen zituzten haien barazkiak. Behin batean abiatu ziren Donostiara haien lanak egitera. Eta bapatean aitak ikusi zuen lurrean, perrea bat, edauzki bat. Perrea edo edauzkia da, orain eta lehen, astoei eta zaldiei jartzen zaien metalezko pieza hori. Bai? Badakizue metalezkoa dena horrelako forma duena. Hori topatu zuten lurrean. Balio handirik ez zuen izaten garai hartan. Baina aitak esan zion semeari, seme, hartu zazu perrea hori. Baita zeare aita, nola hartuko den nik hori? Horregatik makurtuko naiz, ez da pentsatu ere. Aita orduan, isil-isili geratu, eta makurtu eta hartu egin zuen eta poltsan sartu zuen. Donostira joan ziren, egin zituztena nahien lanak, eta amaitu zutenean, aita merkatari batengana joan zen eta perrea eskaini zion. Tira, diru askorik ez dizut emango, baina, txampon hauengatik hartuko dizut. Ongi da, hartu zituen txamponak eta erosi zituen gerezi batzuk. Gereziak hartu, poltsan sartu eta etxerako bideari ekin zioten. Udara zen da eguzkiak gogor jotzen zuen. Orduan semeak kexaka hasi zen. Jo, aita, egarri naiz, gose naiz eta jango nuke zerbait. Orduan aitak hartu zuen gerezi bat eta plik, lurrera bota zuen. Semeak ikusi zuenean, segituan lurreratu eta hartu eta jan zuen. Handik gutxira, beste gerezi bat bota zion. Makurtu, hartu eta jan. Beste gerezi bat, makurtu, hartu eta jan. Beste gerezi bat. Eta horrela bota zizkion, zakuan zituen gerezi guztiak. Etxera iritsi zirenean, aitak esan zion semeari. Ai, seme, hasieran neke txikia hartu nahi ez duenak, gero izaten ditu neke haundi eta penak. Eta alabazan, edo ez bazan, sardadilak alabazan, eta atera dadila, naiz irratian.